prozedura hau ematen eh, du urte bat zabalik dagoela. Eta orain arte behintzat, guri, ez digute ez eskatu, ez galdetu, ez epairik, ez, ez, adifik, ez inyork. Beraz, e, eh, atzo bertan jakin izan genuen honen eh, berri, eta mm, gu, ez daukagu gure esku artean ez pentsatzeko gauzako kerdaudela.